Azkeneko rekaidan errekuperazio mailan ez zekiten noiz eta nola errekuperatuko nintzen. Nire burua nabaritzen nun gaizki zebilela, bakarrik ahultasuna ikusten nun, nire gabeziak, nola nire burua askoz motelago zijoan. Gaur egun buelta eman diot, pilo bat baloratzen dut eta eskertzen dut, umeekin ondo egon ahal izatea eta umeetaz disfrutatzea. Emaztea beti nire indarrak azpimarratzen zegoen, nire lagun guztiekin edo ezagutzen dituden pertsonekin erlazioa sakontzen hasten naizenean, esaten diet ez du garrantzia handirik, baina jakintzazu ni arazo hau dakatela, gehienen erantzuna da, niri zaite inporta hori, niri inportatzen zaitena da, nola zaren zu pertsona bezala, zure baloreak. Ikerrekin, Agifeseko nire psikologoarekin, aipatzen nion. Nire perfila kontutan izan da, ze posible nun aportatu osasun mentalari, ez? Eta animatu nintzen formakuntza hori egitera. Apoio mutuan, elkartzen gera, buru osasuneko arazoak ditugun edo eduki ditugun bi pertsona, elkar konpartitu egoerak, sentimenduak, erronkak, etorkizunari begira proiektuak. Uste dut pilo bat aportatu dezakegula diagnostiko bat dakagun pertsonak. Erderaz, krezimiento postraumatiko esaten dena eduki dezakegula. Dala zuk izandako krisialdi baten ondorioz, zure baloreak indartzea. Nire kasuan pentsatzen nun, plazaratu behar nula nire egoera, gure kolektibaren egoerak bizibilizatzeko.